Bakotxari ingotziet pregunte bat. Beazkena, azkena, zeuk pentzeuko zu. Esan ingotze zu eureri, zega zamaitu beha bertzoa. Da, probe zaio didaktikoa, zeuek jakiteko bertzoa zela niten dan, bai? Andoni zingo da, persona ona, bai? Preguntek ingotzi edaz, bakotxari bana, datorrela mesedez lehenengo etxaun, da etxaunek imeako dugu bertzoa, nik ineko pregunteari erantzunez, bai Andonik pentzeuko dugu, berak zerkantau edauen azkenengo puntuen. Etxaun, zer sentidu zindun bizkaiko txapela jantziotzuen ean? Andoni, bizkaira ziten dago, zake, azkena bizkaira espentzau. Dragoi bola edo txapelan bila, Aienen ikzen bat urte, Zaio egin ebanik, Berez ez totalan uste, Baina txapela emone ustien, Ze poseta ze ez uste, Zentzazinoak azaldu guran, guran, Gipuzkerak urten deuzte, beste guztiek merezi zuten, baina merezi nun neuke. Ze iruditu jatzu zehani, zehani estarrak? Ze herri pobre, ze herri eskas ze herri triste, ze txiro. Urbil eta kafea ere, atera dute astiro. Fronto jansartu, hola behiratu, goitik berako bitiro erdi basati batzuk oiutan, ertziskineko bikingo, baina polita esan behar dut deitu nazaten berriro. Dano egiten urte hasieraro proposituak edo aurten zein zuria. Ze ze hala duguzu moduen edo Ena zalea izan egiten Ni promesa bat urteko Sekulaenaz izan nien jaut, txorra da horren mehenpeko Iruditzen jat bizina zela, neure erara ederto. Fisiko aldetik insuperable, intelektualki perfecto. Busco plus kuan perfecto jaio dan batek zer aldaturik ezteuko Jon No gas estoy aquí joven nos non zelan galdu sin virginidadea Paisaje bazen zabal zabala Aizeak jotzen zun trabes Itzal gune bat, biur Anartu genuen babes Asieratik dena zentzua pasio eta interes Egin genuen horizontalki Goiti bera zein aldrebez Beste guztia gogoan daukat Baina kotxean marka ez Urtene eh, txapelketea da, Euskal Herriko txapelketea abenduen, Euskal Herriko txapeldun barrie, ze asmo zoaz igor eh, txapelketara. Amets maialen gogorrak dira Fuerte da arra noa Begitu gaur eta bizkaian Azileakun ena noa. Alaia barriz beti zorrotza Ez doa una izan noa baina badakit banidadea dala gauza humanoa, humil plantarik ez dut egingo, nira bazteranoa.